Zer moduz doa dena? Ondo ezta? Jarraitu dezagun ba. Orain, bi paretak alboetan jarri dizkigute. Bat gure ezkerrean izango dugu, eta bestea gure eskuinean. Horrela gaudela mugituko gara. Buruarekin. Lepoarekin. Sorbaldekin. Besoekin. Bularrarekin. Aldakarekin. Mugi ditzagun hankak orain. Bildu eta luzatu belaunak. Ondoren, bildu eta luzatu aldaka. Bukatzeko, bildu eta luzatu orkatilak. Orain, banan-banan ikusi ditugun ariketak, bata besteari lotuta nola geldituko liratekeen ikusiko dugu. Alboetan paretak ditugula, buruarekin hasita gorputz osoa mugituko dugu. Paretak aurrean eta atzean ditugula, gauza bera egingo dugu. Oraingoan, erratzaren makila ipurditik sartu baligute bezala arituko gara biraka.